egia esan behar dugu arraroa dela, bere inon lehenengo urteko batek irabaztea, ez da edonolako marka, baina egia da gaurkoak ez duela parekorik izan. Bai, karrera zaila izan da, hasieratik eroriko handi bate onda, eta berriz gehatu inbarri izan digue beste kaida batian, oma baino lehenau, eta azkenen bagenekin karrera motza gatzezala, 30 kilometrokoa, eta fuego eta geha, azkenen hanka gorgorrin da, baina denak kondizio igualetan ginean, eta azkeneko portu natxituan aurren pasatzea lortu eta gehoia barakin enintzala vigilatu hongo, eta orduan aprobetxatuet pare momentu erasoa jotzeko eta euleneko batekin juteko eta esprinean irabaztea lortuet. Sart eta erasokor, gaur eroriko guztien gorputzarra eta geho, lortu ez du, nabarmentzea, ez duzu kasualidad irabaz? Banakin lehenengo urtekoa izan da eta azkenen jende gutxik ezaututa nintzala oso vigilatu hongo eta gero atzean nintzen azkenen nauken presioi aurreko postutan egoteko eta hanka honak nazkala banakin eta orduan probatzea erabakiet eta hasieratik erasoa jutea, azkenen karrera hau eraso eta irabaztea, lehen urtene hola izan zen eta genekin aurrea jun bartzala eta aurrean deziditu gozala dena. Zorionak. Eskerrik asko.